Ja urtea dara asuntonek aurrean, baina aurten ikusi dugunean ze kopuru jaso ditun gure ikastetxeak, Samani Gorixek, eta beste herriko beste bi ikastetxek jaso dituen kopurua ikusi dugunean, ikusi dugu ez dela bat ere orekatua. Hemen gauza da, gu eskola publikoaren aldekoa gehala. Eta pentsatzen dugu, hezkuntza ume guztien eskubide badala. Orduan, zer gertatzen den herri honetan, gaudela publikoak eta beste bi itunpeko ikastetxe. Eta itunpeko ikastetxe horiek bete behar batzuk dauzkate. Gobernutikan dirua jasotzen duten momentutikan, bete behar batzuk dauzkate eta bat hau da. Oreka mantentzea ikasturte erdian, ikasturte behin hasita da honean, etortzen diren kanpoko jende hori onartzea, eta ikusi dugu ez dela, hola. Guk adibidez, pixkat gutun hau eta idatzi gendu momentuan, adibidez gure ikastetxeak 12 ikasle jasota zeuzkan, apirilaren erdikaldean, eta gure datuen arabera beste bi ikastetxetan erdiratzean iristen. Eta batek, iaia, gure erdira iristean zen. Zan edetena da, beste ikastetxe batek etzula ez da bat ere jaso. Ume bat etortze eskolara, etortzen danean, behin ikasturtea zita, eskol gela hortako martxa pixka moteldu iten da. Arrera plana aurrera eman behar dezu, ume hori moldatu inbar da, ikasle moldatu inbar dira, irakaslea ebai, eta eskola ebai. Eta gudazkaun baliabideak azken finean, goitik, zan edet bai delegaritzatik handa, murrizten nahi dira. Eta gudakaun horretako irakaslea, ipi deitzen zaiona, ezin ditu, denakin ezin du. Orduan hor pixkat arduratuta gaude. Baliabide batzu badauzkago, baina ez da tanetara iristen. Ezin da, ez du ematen. Eta berdintasun baldortzea herri mailan. Azken finean ikusten duguna da, herri honetan kompetitibitate asko da ikastetxen artean. Bale, oso ondo, bakoitzak eramatia dazkaumiak nahi ditun lekura, baina egun nahi duguna da, azken finean, denok bete behar berdinak izatia. Hori eskatzen duguna, eta guk hartzen baldin baditugu 12, nahi dugunak 3 12 hartzea, eta laskurainek 12 hartzea. Ez du besterik eskatzen. Argi gelditu da dira, guk eskola etortzen dian ume guztiak onartzen ditugula.